Ongi etorri gure sorginkeriak ikustera. Hemen sorgin batzu ditugu, bai? Eta bai hasiko dira beraien sorginkeriak egiten. Dos? Ikusteko prest? Bai? Venga, ba. Gure lehenengo sorgina izango da pei. Peio gure sorgina da, eta berak sorginkeri batzuk egingo ditu. Bere bikote badago prest? Bai. Zeberdurra. Hasi sorginkeriak egiten. Abrakalabra, hauntzaren hanka, muskera zala, katua txasala, hauntza mentira, ira eta bira, ergiari begira, bihurtuko zaitut, lehoia! Oso ondo, gure hurrengo sorgina Peru da, bai? Da, bere txanda da. Berak egingo duena, esiki ikusiko du. Etuko diogu zure bikoteari? Venga, non dago Peruren bikotea? Peru sorginaren bikotea, non dago? Ole, princesa! Gure hurrengo sorgina Asier da. Asier, ahoskatu ondo eta esan altu, denok entzuteko. Asi. Muskela zala, katua txasala, hautsa medida, gira eta bira, ilargari begira, bihurtuko zaitut, espiden! Ole! Hurrengo sorgina Jon da. Jon da gure hurrengo sorgina. A ber, Jonen bikotea badago prest? Badago prest? Abrakalabra, hauntzaren hanka, muskela zala, katua txasala, ira eta bira, ilargiari begira, bihurtuko zaitut, tximeleta. Ole, zelako tximeleta dezore! Eta gure sorgina Silke deitzen da. Hasi, altu, altu. Abrakalabra, hauntzaren hanka, muskela zala, katua txasala, hautsa medida, gira eta bira, ilargiari begira, bihurtuko zaitut, kobra. Zelako beldur! Deitzen dugu sorginkeriekin. Eta horreko sorgina Eneko deitzen da. Eneko, atalako dugu? Ia non dagoen Enekoren bikotea. Abrakalabra, hauntzaren hanka, muskela zala, katua txasala, hautsa medida, gira eta bira, ilargiari begira, bihurtuko zaitut, kokodrilo! Hurrengo sorgina Ager deitzen da. Ager atalako ditugu hauek eta deituko diogu zure bikoteari. Bale? Agerren bikotea dago prest? Dago prest? Agerren bikotea badator. Ager prest? Sorginkeria egiteko? Venga, hasi. Abrakalabra, hauntzaren hanka, muskela zala, katua txasala, hauntza mendida,
Ila eta bide, ilargiari begira, bihurtuko zaitut, untzia! Eta bukatzeko, Raquel. Prest, Raquel? Bai, bikotea zaude prest? Moskera zala, jatu atzazan, antza mendira, zilaiari begira, bihurtuko zaitu, txorian.